Penak bero-beroan, Sara Gandara lankidearen eskutik, eta orain aztear da bigarren txanda, Erne lehen kaletik Bermeo Urdaibai, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Donostiarrak etxekoak, laugarrenetik Tiran. Ea ba, ontzia xuxen ditugu, ondo kokatuta. Bandera txuria lehorretik. Eta itsasoko epaileak astindu du bandera gorria, hasi da bigarren txanda. Hasi da Jaun Andreok bigarren txanda, hemen gora beraren bat badugun ala ez genuke nahi, inoiz ez. Ordoaz, 12, 14 orain, 15, pare-parean lau traineruak. 28 pala Urdaibai. 20. segundua bete da, baliozkoa da beraz irtera. Tentsio galantarekin, hortxe gurrean denak. Tiran, segundutxo bat galduta. 26 erdian San Juan. Donostire hor da. Hemen Bermeotarrak, Etxabek prestatutako gizonak, zailkatze zaioan bigarrenak izan ziren. Kaikuren atzetik. Hor dira. Patroi lanetan Aranberri. Eta ez du ez aldaketarik egin. Etxabek, zailkatze egunekoak, hortxe dira. Mugari gabe, kupori gabeko kuadrilla hauxe du gustokoena Etxabek. Puntu honean aliatu dira Kontxara, Kaikuren erreferentziak izango dituzte, eta orain kanporaka bizirik aliatu nahi dute. Eta Kaikuren denboretan ari. Bueno, segundu bat gehiago Bermeotarrek orain, Kaikuk baino, konparaketa ere hor dugu. Hemen San Juan eusten, Bermeoren atzetik segundu bakar batera, Tiran bira, Donostiarrak irura. Hemen dituzue San Juan. Zistiaga presidentea hor, erritmoa markatuz. 40 palat erdian, oraindik San Juan, uartera aliatu horretik, eta gaur Joseba kontranketik, Joseba Fernandez. San Juan eutxi nahiean, Urdaibai, San Juan segundu batera. Tiran irura, Donostiarrak laura, hemen Donostiarrak. Mendizabal Jose Ramon. Entrenatzaile Arkaiz Diaz patroi lanetan. Hortxe dira Donostiarrak. Poliki gora doazela erakutsi nahian hemen haien jarraitzailei zalei, hor doa torrekua trainerua. Eustea dauen erronka jakina. Bermeo aurretik San Juan 2 segundura. Tiran laura, Donostiarrak postera. Orain, uartera eritxi dira, akuarium parera, orain nik uste dut arraunketa zabaldu egingo dutela guzti. Erritmoa jetxi, eta une latz gogorra hau izaten da, erabat leunetik itsasora pasatzerako. Kaikuk lehen txandako irabazleak Bermeori bigarren txandako nagusiari segundutxo bat. Estropada puntu hortan ondarri bidea hortxe zen, segundu batera. Gero puskatu du, puntetatik erteetzerakoan. 37 paladan tira, uera pasaz, orain, itxasoratzea. Estropada puntu honetan, Tiran lehen txandan aritutako beste ontzia, baino segundu bat beranduxeago, Txapelak estropadako lehen minutu hauetan, lehen 3 minutu hauetan, denbora hobeagoa markatu du. Hor, konparaketa Kaiku eta Bermeoren artean, 2 segundu gehiago Bermeotarrek. Eta San Juan eusten ari da, Ibon. Bai, ondo, Bermeotarra gogor atera dira, eta eusten ari dira, Horten estropada pikeñezkoak egin dituzte San Juangok, eta ea orainera bat aldatu da, 3 minutu terdi pasa dira, itxasoratu dira, leunean jo eta gero, eta ea orain eusteko gauza diren. Kaiku orain egin du, aberia egin du, kanporaka, 14. minututik aurrera, eta orain, 4. minututik, zazpira, punta inguru horretan. Orain, bandera irabazi nahi duenak, edo bizirik atera nahi duenak gaur, orain heldu behar dio. Tiran bostera, nahi baino atzerago, Tiran, Donostiarrak hortxe ditugu. Atzera pentsoarekin, 9 segundura. Eta une honetan, Kaiku eta Bermeoren arteko tartea, traineru batekoa. Baina, Kaikuren nolabaiteko zigorrarekin, parean lirateke. Hori da. Bermeo hori 28 pala hartu dizkiot. Eta, hemen San Juan. Adek ere, uera ozta pasaz, aurrea garbi zabarra ikusten zaie. Eusten ongi ari da San Juan. Bai. Bermeo San Juani 2 segundu, Tirani 8,
eta Donostiarrari 12. Metro batzuk orain San Juandarrekin. San Juan Gaztainagaren agindutara. Ze esan du, Joseba iruditu zaite, Josebak Estriborrera begiratu eta zundu, alguno ba mal, bate mal gaizki hemen. Akaso bata bestearen ondoan egongo dira, eta abisua patroiari, ba esan ez, eurek aletik galoa. Hori funtsezkoa da, Donostian patrontzalan hori erabakigarria da. Erren ibili behar da. Metro konturatzerako itxasoan, konturatzerako garkoa izarekin, baborrera edo Estriborrera 20 metro joan azera. Eta gero, begira non daude. Begira tira non daude. Danak etorri dira onuntza. Bi kaleetan. Bai, danak etorri dira onuntza eta zuzenduko dute. Batipat poliki Bermeotarrek zuzendu beharra izango dute. Eta tartea begira, Kaikuk Bermeori estropada puntu hortan 6, Hondarribiri bezala. Hondarribi eta Urdaibai Bermeoren estropada oso antzekoa, hor, hasierako minutu horietan behintzen. Hor, buskatu dut, harrigarria egiten zait esate baterako tiran bat, edo Donostiarra, bigarren kalean ikusten, Horiek pentsa zenbat metro gehiago beharko dituzten, balizara joateko. Estamos con Kaiku. Bueno. Hau estropada. Atrás. Hau estropada. Sácale con esta ola. Vámonos. Va. Bermeo, San Juan bira, tiran bostera, Donostiarra 16ra. Gogoratu, Bermeo lehen kaletik da, San Juan bigarrenetik, Donostiarrak 3garrenetik, tiran 4garrenetik, tiranek gero balizaren bila metroak egin beharko ditu. Aurreko irudian, katamaranen irudi horretan garbi ikusi da, Estriborrek, Bermeoko Estriborrek, ze arazo zituzten pala garbitzeko, eta hori da, itxasoa, Estriborretik sartzen delako. Bermeo, Erne Kaikuk estropada puntu hontan, Bermeori 8 segundu. 7 minutu eskasean, haundia, bentaja haundia, 7 minutu eskasean, 8 segundu ateratzea haundia iruditzen zait. Horain eutzi beharra dauka. Bermeok San Juani 3, Tirani 6, Donostiri 19, 7 minutu, txanda hasi den eskerostik, Sara Gandara, bizkor, ea zer dioen Jose Luis Kortak. Hemetxe daukagu hain justu eta berari galdetuko diogu aurreneko eta ben zorionak gaurko estropadagatik. Bai, ondo, gusta estropa nahi dugu penalizazioa dugu, iru segundo, larrarua da, sali da baten arraun hauzita, baina arramunduan legia jartzen ditut arraunen ez dakianak eta, hau legian hau jartzen bali madu, ez duen konsekuentzik izaten bukaeran. Gaur eta arraunlariei dagokionez, seguramente buru hauste batzuk euki dituzula horre, gaurko taldea eratzerakoan. Bai, pena ematen dik barruan batzuk, da lehen urteko tripulazioa da, eta kanpoan askatena mutilonak, eta ikusiko eta berri gandeako beste mutil berrin bat sartzen da. Pena hori da, netzako beti izan da, gorren hori izan da, mutila barruan jution dakanak, baina ez dutek mairu arraunlai bakarrik ematen dut, patroiak ila malau. Baina, haitu, gauza gondo bali madik joazti, akaso aurten ez bali mat dator urten oportunia izango dute. Eta gaur bentaja derratera diozue Hondarribiari, Bai. Estropa ondo ite dugu laurtxekea, Hondarribiak egin hori bilikera, eta gero asko iten du aurretikan jarri, eta barruak Hondarribi behak ikusten duela, eta baina estropa hona indela uste, eta deun barek jarri hona da gaurko zekin iteko, deun hona dira, eta berroan bigarren otan dana, mantak hori mantentzen dugu. Une honetan esan diete 8 da segundoko aldea Bermeorekiko. Ez da txarra, pixkana gaunarro biak imezela goraka jutekean, baina egukina da gaun berratoan besten gora bera dago. Eskerrik asko, Jose Luis. Bale, eskerrik asko zuri. Jose Luis Kortaren azalpenak, Jose Luis Korta, arreta oso, zue guztiok bezalaxe bigarren txandan jarraitzen, eta Bermeo orain San Juanekin tartea zabaltzen ari da, San Juan eta Tiraren artean segundu bakarra, Donostiarrak 24, eta konparaketa eginda, Hondarribi eta Bermeo parean, eta horrek esan nahi du, Kaikuk altxorra hor, egin duela estropada zati horretan, baina gero, gogoratu Ziabogan, 6 segunduko errentarekin egin duela maniobra Hondarribiren aurretik, eta gero bukaeran 20 ere joan dela, zigorarekin 17 gutxitu da gero, asko falta da oraindik bigarren txanda honetan, baina badakigu momentu honetan hor Kaikuk eman duela egurra, hor tarte hortan, uartetik kanpora, gero alderantziz, azken metrotan, balizara, kanpoko balizara
heldu aurretik, horre eutxi egin dio Hondarribik eta ikusi egin beharko dugu. Orain Bermeo Hondarribiren denborak markatzen ari da. Hori datua da, eta San Juan pixka bat sufritzen, tiran zerbait errekuperatu nahian, Donostiarrak 28 segundura dira. Pantailaren bekaldetik Bermeo hurbiltzen balizara. Nik uste dut Bermeok bueltakoan bere aukera izan dezakela. Gaur dagoen itxasua ikusita, lehenbiziko kaletik 3. gora, 4. gora joateko aukera izango du, eta 6-7 segundu galdea dute, eta kale hori ona egiten asmatzen badute, bizirik irten daitezke. 9:49 Bermeo, Kaikurena hor duzu egoian, 9:51, San Juanek 5 segundu gehiago, Tiranek 9 gehiago, eta ea ba Donostiarra. ¡Hacerme caso! ¡Lo tenemos a huevo! Hori Aranberri da. Hori Gorka Aranberri da. Aranberri, eta beste mat barruan, Donostiarrak 29 segundura. Eta Bermeotarren patroiak argi ikusi ditu gauzak. Ea orain, Bermeo estropada garaiontan maniobra ostean, Kaiku baino 9 segundu motelago. Hondarribi baino 2-3 segundu motelago baita ere. Hortik aurrera eman du egurra Kaikuk poparian. Hortxe joan dira kortaren gizonak. Hori da, nik uste dut batez ere 14 minututik aurrera. Hor mantendu dio, Hondarribia momentu batean, eta Bermeok orain egin behar du. Nik uste dut kale hori gaur haintxarra ez dela, edo haintxarra ez, edo aprobetxatuta kale hona izan daitekela, eta orain entzu behar dio, Kaikuk egindako horri. Tiran eta San Juan parean, bigarren posturako hor burruka da txanda honetan. Oraindik asko falta da Jaun Andre. Eta Bermeok Tirani 6, San Juani 8, Donostiarrari 32. Ea orain poparian zeinek asmatzen duen, Tiran 4. kaletik doa, gaurko baldintzetan ea zer egiten duten galiziarrek. Eta Kaiku eta Bermeoren arteko konparaketan, estropada puntu honetan, 8, Hondarribi hor 6 zen oraindik, hortik aurrera eman du egurra gero Kaiku. Hori da. 10 ibili da Bermeo, orain 8 da. Hori oiua, olatua! Garbi. Banan animatuz, mutilak, Aranberri. Bien bitartean hemen errepikatuta, kanpokaldeko irudiak, Ziaboga. Txandau kontrolpean dute Bermeotarrek. Tiran bigarren kokatu da 8 segundura. San Juan 10, Donostiarrak 34-35. Hor, Aranberri, harrapatu dugu. Eta normala. Mutilak bizirik mantendu nahi, momentu enten 7 segundutara daude, eta 3 nola esan du. Baina hor olatuak aprobetxatzeko aukera izango dute, eta nik uste dut ez zirigorrera joango dela, argi eta garbi. Aukera badu, San Juan atzean utzi du, eta begira zen horabide dakarren. Estropada ere mua zeharkatzera edo, ez da igon. Ni bai etuzte dut. Olatua bera markatuko dio. Kaikuk zer egin duen ikusita, Hondarribiak, eta txapelak eta azilerok ere bai, gero gertatzen da gora beratxoa izan dute, eta berriro ere epaileak berera bidali ditu baino. Tiran 8, San Juan 12, Donostiarrak 36, konparaketa eginda, Kaiku eta Bermeoren artean, hor lan erditan 8 ziren, Bermeo 3, orain benetan Kaikuk Bermeori 8 baita ere, horrek esan nahi du luzean, bigarren luzean, antzeko lana, hasierako minutu eta meintzat, Kaikuk eta Bermeo Urdaibai. Baina nik uste dut Miguel kero egin diola, 15-tetik aurrera egin duela. Baia barruan ere eman du. Bai. Azkeneko 6 minutuan edo. Eta dioguna, olatua gaur lehenbizikotik 4. kalera, eta guztiak ez zirigorrera. Eta alako baldintzetan, ni lehenbiziko kalean nahiago dut lehenbiziko kalea alako baldintzeko. Lehenbizikoa, bigarrengoa ere bai, erdiko kaleren bat. Ez da txarra. Kaiku eta Bermeoren arteko denbora orain 6 segundu. Bermeotarrek Tirani 10, San Juani 14, Donostiarrei 42. Kaiku eta Bermeoren artean 6-3. Hori da. 6-3. Biziri leudeke, Kaiku zigorra izan duelako. Biziri leudeke Bermeotarrak horrela erik ezketu. 40 palandatu. Eta Bermeo eta Hondarribiren artean 5 segundu bizkorrago Bermeo. Bermeo orain 4 segundura. Horda Aranberri.
Aranberri garbi ikusi ditu gauzak Ziaboga egin bezain pronto. 3 segundura, Kaikuk Bermeori 3, orain parean. Jaten ari zaio. Parean hortxe, Ederki aprobetxatzen ari da Barrurak. Irakurketa ona egiten ari da, garbi ikusi du Ziaboga egin bezain pronto, badakite hor dagoela estropada, hor doaz. Hori eskatuko dio traineruak, eskatuko dio, Eolatua Baborretik sartzen da, Baborrek lan kalantea egin behar dute, eta traineruari natural utziz joan ezkero, Estrigorrera, hor bezolatu. Begira. Tiran tartea zabaltzen San Juanen aurretik, Bermeok tirani 10, San Juani 18, Donostiarrei 46. 40 palaterdian, Miguel, Bermeo, olatua. Zuloan 38 izkasean. Bermeo da azken 2 urte hauetan hemen Donostiako banderan irabazlea. Kaikuk 2009an irabazi zuen. Orantxe Orrua barrutik Aranberri. Kaikuren parean goaz. Hor bezolatu, hor heldu behar dira. Begira nola botatzen duen. Atzeko txopak, Estrigorrera, berak indarra Baborrera egin behar du. Cuando diga yo. 3. Sigue atrás. Con esta a la line. Ongi doaz haue. Horsik, Estropada egiten ari dira. hortxe olatua. Kaikuk ere garai hortan hartuazun, Ikusi GPS-a nola joan den gora. Bermeo tirani 10, San Juani 18, Donostiari 51 orain. Eta konparaketa eginda, bitxanden artean momentu batean joan da, GPS-a 3 segundutik 7. Kaikuk Bermeori 7 konparaketan. Hori da. Gero saiatuko gara estropada bukatzen denean, lehen elkarrezketak egiten ditugunean, pantalla zatituko dugu eta bitxanda jarriko ditugu pare-parean. Kaikuk irabazitako lehenengoa eta orain Bermeo kontrolpean duen bigarrengoa. Ea hortik beste irakurketa bat egiterik badaukagun. Ordu biak arte badugu denbora eta saiatuko gara. Hondarribi eta Tiranen arteko beste lehia, hortxe da. Biak kale berdinetik, laugarren kale horretatik gaur. Orezko txandari begira, gauzak estropada garai hontan garbi xamar. Kaiku, Bermeo Urdaibai, Hondarribi eta Tiran. Orezko txandari begira, estropada puntu honetan. San Miguel ligako laurak, Orain GPS-a gora egin du, 7 segundo azkarrago Kaiku Bermeo baino. Eskatu bitartu. 5 segundu berriro. Estropada hortxe da. Estropada latza ikusten ari gara. Lehenengoan Kaikuk handia egin du eta Bermeotarrak erantzuten ari dira orain. Eta honek 5. kalean bukatu behar du gaur, Garbia da, gaur egin beharrela, 5. kalean. Bermeo eta Hondarribiren artean beste konparaketa eginda, 10-11 segundu bizkorrago Bermeo. Tiran eta San Juanen artekoa, hortxe ikusten ari zarete. Tiran sailkapeneko 4. tokian litzateke, San Juan 5. Urrengo astean kontsolazio txandan beraz, San Juan Astillero txapela Donostiarra. 6 segundu, hor dago, bapatean 3, bapatean 6-7, olatua gora, olatua bera, Kaiku eta Bermeoren artekoa. Egia da, Kaikuren bukaera oso ona iruditu zaigula lehenengo txandan. Kaikuren amaiera oso ona. Azkeneko 5 minutuak apartak egin dituzte sartu ere jota sartu dira, baina hauek ere badakite estropadan daudela, orain 5 segundu irukenduta 2 segundora leudeke, eta nik uste dut Tiran asko dator, Tiranek 11 segunduko errenta du San Juanen aurretik eta Ziabogan San Juan Tiran baino 3 segundu bizkorrago. Tiranek orain 14 segundu jandizkio San Juani Ibon. Bai, etorri egin dira. Kaiku eta Bermeoren artean dago gaurko lehia. Tiran orain Hondarribiren denbora hobetzen. Beti konparaketa egiten ari gara, zuei datuak emateko, laguntzeko. Beste estropada bator Tiran eta Hondarribiren artean 3. postuari begira gaur. 40 palada, Bermeotara. Bermeo, gogor. Begira non datozen, Laura. Kaikuren denbora honena izan da. Eta hementxe datoz, Bermeotarrak. Hori egurra. Kaikuren denbora 19 eta 18koa izan da. Egin dute hauek ere, egin behartzenean. Egunean. 19 eta 15 egin du Kaikuk zigorrarekin 19 eta 18. Traineru pare bat azkenean, 10 pala da falta. Baina, orentxe olatua. 3 segundoak kenduta, 3-4 segundotan izan daiteke bukaerako diferentzia. Hor da, Urdaibai, 19 eta 22.
Bai 3 segundu terdi, 19:22 bermeotarrentzat, ondo, oso dotore. Hor dator Tiran, bai, 13 segundura Tiran. Estropada harrigarria, Tiranek ere hortxe leia handia, eta Jaun Andreok estropada ikusi dugu San Juan 23ra, eta atzetik donostiarrak datoz, hau leia, behin-behineko datuekin, baina Kaikuk berme hori 4 segundu baina gutxiago, 3:82. Tirani 17 eta 19, Hondarribiri 17 eta 58. Lau hauek horrezko txandan izango dira. Gero, San Juanek 19 eta 55, Txapelak lehen txandan 19 eta 59, Astilerok 19 eta 50, eta hementxe datoz donostiarrak. Arkaiz Diazen agindutara, azken txampan hauek ere. Gogor datoz, segurrean. Hortxe datoz, hor da Donostiarra, bai! Minutu bat eta 11 segundura, eta hementxe da gure aldamenean Pedro Mari Abando, Kaikutarren ordezkaria behin-behineko datuak dira, 3:82 hori da zuen errenta, eguerdi lehenik eta behingoz. Pedro Mari, estropada ederra egin duzue, eta errenta ez hain handia. Bai, ege da, hor 3 segundoko hain azkeneko momentu ikusten dugu zer. 4 minutu eta holan kostatiako justo hor euron parean egoteko Hondarribiren txandakoa. Eta segundo bat atatzeko 5. minutu arte hor egon gare lehian, ezta? Dik uste dut bigarren partean aputxo eta isegei egon dela, ze, bueno,